Eta ondoko izlaria izango da Mario Zapata Solano, soziologian lizentziatua da, espezialista unibertsitarioa du migrazioetan eta hizkuntza plangintzan, eta gaur egun Udal Euskara Teknikaria da Berriobeitiko Euskara Zerbitzuan. Aipatuko duen gaia gutxiagotutako komunitate etnokulturalen ikuspuntutik hausnartzeaz, edo hausnartuko du, hortaz, ariko zaigu, berari utziko diot beraz orain hitza. Euskara Teknikari errenegatu bezala etorri naiz gaur, izan ere, zuek bezala edozetako asko bezala, esparru honetan aritzen naiz ere, bereziki, azkenengo urte hauetan, urte luze hauetan, esparru honetan egin dudan lana izela lotuta gehiago ikerketa eta arlo akademikoarekin, ez? Ordan hori da gaurko nire rola, bere alde on eta txarrarekin, hainbat diapositiba sartuko ditut, garaiz, hamaiketarako ezin, baina, garaiz aldiketa eginen bukatzeko. Eta, printzipioz, nire helburua zen, aurretik, Isidorrek hainbat kontu teoriko aipatu ditu, eta nire gaurko helburua nire ibilbidearekin lotuta, bada, hortan pixkat ere gehiago sakontzea. Nik uste hor, utzinez askotan, gure mundioan, gai ateratzen denean, askotan aipatzen da, formazio falta, tresna konzeptualak eta holakoen falta ditugula, eta horrekin lotu dut nire gaurko aurkezpen hau, eta esan bezala, gauza batzu saltutuko ditut, baina nire helburu zumea da, zuengan nolabaiteko interesa pizten baldin badu sikiera hor daukazue txostena gero, hor daukazu aukera gero txostenan agertzen diren gauza, omen aipatuko dituan gauza batzutan gehiago sakontzea, eta horre ere badaude referentziak batzutan bibliografikoak eta lakoak, ez? Hasiko naiz diapositibak saltatzen. Printzipioz, bi ardatz edo jarri ditute aurkezpeneako, pixkat esan dakoa marko kontzeptual teorikoa saritzea, eta bigarrena pixkat begira da, nire ustez ezinbestekoa duguna, gure kasuan gutxiago du komunitate etnokulturalen ikuspuntutik, ez? Integrazio termino askotan erabiltzen da, ez? Nik uste politikak eta definitzeko orduan askotan iztertzen da inmigrazio eta integrazio politika, ez? Eta bada termino bat askotan erabiltzen dugula, nik uste maila kolokialean guztiok erabiltzen dugula, eta normalen lotuta dagoela, badagoela sistema bat, osotasun bat bere baitan dituena hainbat elementu pertsona edo nalakoak, eta badaudela sistema hartatik kanpo dauden pertsonak, printzipioz konzeptualki baztertuak daudenak, eta nolabait integrazio prozesua azken finean bere helburua da pertsonaiek barne biltzea, ez? Eta honekin sortzen da nolabaiteko dialektika, azkenengo urte hauetan gero eta gehiago, integrazio eta inklusio terminoen artean, ez? Hezkuntzaren munduan badu bere ibilbidea, eta hor konplexuagoa da, baina nik ere pixkat simplifikatzea aldera autore batzuek jartzen duten aldea edo adiera ekarri izan dut ona, printzipioz batzutan planteatzen dena da, integrazioan kanpoan dagoena dela barrura sartu behar dena, sistema horretan sartu behar dena, eta berriz inklusioaren logika da, hor bi aldetik egon behar dela alegin bat, ez? Alegian, kanpoan dagoena barrura sartzeko egin behar duela alegina, eta prozesu horretan aktiboa izan behar duela, baina baita sistema bera ere, hortan bere lana egin behar duela, pertsonei baldin hiltzeko, eta sistema bera ere nolabait mugitu behar dela horretan, ez? Gero eta gehiago erabiltzen ari da, plano batzutan ikusiko duzu testu askotan integrazioa eta inklusioa. Hainbat momentuetan nahazten dira biak, baina beste momentu batzutan autoren araberan integrazioa lotzen da gehiago kulturarekin, inklusioa, arlo sozio-ekonomiko politikoarekin eta hori, eta ekarrien zain dut, pixkat marko orokor bezala, Europako Kontseiluak erabiltzen duen kontzeptualizazioan, hor ikusiko duzuen bezala, batetik integrazio barruan berak sartzen du politika soziala, kulturala eta ekonomia arloio guztiak, gero bestetik integrazio sozial eta inklusioa lotzen ditu, eta bukaran horri nolabait ematen dio plus bat integrazioen definizioaren bidetik, alegia beraiek defenditzen dutelako prozeso doble sentido, binoreidako prozesua bezala, ez? Integrazioan askotan badaulako eztabaida eta are gehiago askotan
Baude pertsonak aztertu egiten dutela integrazio kontzeptua, berek ulertzen dutelako biren horietako hori falta zaiola, ez? Eta hori, azken finean ere, hor badagoela salto bat ere, berria, azkenengo urteetan erabiltzen ari ziren terminologian Europako Kontseiluan, dela integrazio interkultural. Orduan, ja horri gehitzen dio beste elementu bat, ez? Baina, claro, Euskal Herri osoko markoan kokatzen bali magara, badaukago arazo bat. Integrazioa Europako Kontseiluak aholku bezala, baina Espainiako estatuak bere gain hartzen duena integrazio kontzeptu hori dago definituta termino horietan, integrazio interkultural, integrazio bine horabietakoak eta hori, baina Frantziako estatuak ez du horrela definitzen. Integrazio termino erabiltzen du, baina bereiek integrazio lotzen dute frantzesa ikastearekin, eta gero beste elementu batzuekin, baina ez zentzu horretan ez duela integratzen bine horabietako ikuspegi hori, eta berak, Frantziako estatuak, ez duela bere gain hartzen ikuspegi interkultural hori, ez? Akomodazio kontzeptuare, Quebecen eta maiz erabiltzen da, eta bereziki gatazka judizialekin hor solututa egon da ere askotan akomodazio linguistiko gaia, eta Katalunian ere, nire abizen estokaio den Ricard Zapatak asko erabiltzen du, eta badolako tendentzia bat akomodazioa integrazioaren ordez erabiltzeko, eta beste kaso batzutan biak loturik integrazioa eta akomodazioa, ez? Mea kontzeptu hor dago, eta bat autore erabiltzen dute, ez? Eta, saltatuko dut, saltatu beritulako gozo batzu, eredu teorikoak hor daude, Isidorrek aipatu ditu, eta hau lotuta dago Kinlikalen berizketa horrekin, ez bere ez duen aniztasuna horre esan ditekela politnikoa, plurinazionala, biak bere izturik eta hori, eta oroar, aipatu dute bereiek nolabaiteko konzeptualizio orokorrean ze ereduak dauden aniztasuna eta emigrazioa kudeatzeko, kontra jarri dute multikulturalismo eta interkulturalismoa, berek autu argi bat egin dute interkulturalismoaren alde, eta hor ni plantatzen galdera da interkulturalismoa edo interkulturalismoak. Pluralean, azken finean, honen atzean badagolako ere horrekin lotutako sortzen dien joera desberdinak. Interkulturalismoa badago joera bat lotuta dagoela plurinazionala edo nik askotan erabiltzen da endogenoa den aniztasun horren kudeaketarekin, badago beste joera bat lotuta politnikoa edo esogeno kanpotik, bereziki migrazio hurbilekin lotutako aniztasun horren kudeaketarekin, eta batzutan bi planoak nahazten dira, batzutan biak jortzen dira, ez? Baina kontua da, bereziki, nolabait, esogeno zaigun aniztasun etnokultural horren kudeaketan ikuspegi ezberdina sontzen direla estatu nazioen aldetik eta estaturi gabeko nazioen aldetik. Eta hori trasladatzen da, azken finean interkulturalismoan daudelako bi joera nagusi, bat funtzionala eta beste bat kritikoa. Eta kritikoa, bereziki Latinoamerikan garatu den bidetik, hartu du kutsu bat izan zela dekolonialista salatzeko bereiek plantatzen dutelako, bereiek aldarrikatzen dutenean endogenoa den aniztasun kulturalaren kudeaketa horretan, bereiek azken finean defendatu nahi dutena da bertako komunitate indigenen kultura, ez? Eta hor oso nabarmena eta oso agerien gelditzen da azken finean kolonialismorenkiko lehia hori, ez? Eta orduan, hau sortzen da, eta hau, askotan oso teoriko bada ere, hau presente dago. Badago tensio bat, bi eredu hauen artean, eta nik modu praktikoan sentitu izan dut azkenengo urtagoetan, nik zakitia duela 20 urte hasi nintzen gai honetan lanean, eta prozesu desberdinak eta prozesu honetan ikusitut nolaiko kapen desberdinak, jarrera desberdinak, baina nik uste sentitu izan dela askotan Euskararen gaia mai gainean jarri izan dugunean,
interkulturalismo klasiko funtzionalaren bidetik etortzen zen jendea, eta nik uste hori hemen ere Euskal Herrian nabarmen izan dela, esentzialistatzat hartu dela azken fenean, kasu honetan gutxiagotoko hizkuntza baten defensa, ez? Orduan, tentsio hau badago, orduan ekarri nahi zuen dela azken finean interkulturalismo hor dago, baina ez dagoela eredu bakarra, daudela bi eredu tensioan daudenak, eta azken finean horrekin kokatu behar dugulago ere gure diskursoak, ez? Ekarri nahi izan dut, ona, baina azaldi pastuko dut, txostenean baduzue aipamena luzeagoa ere, Peruko Fidel Tubino filosofoak ekartzen zuen edo bereik egiten zuen ekarpena aipamen honekan azken finean tensio hori mahai gainean jartzen delako, eta berak esaten zuena da azken finean interkulturalismo kritikoaren aldetik mahai gainean jartzen dela da hegemonikoa den nagusitutako kultur batekiko hegemonia kolokan jarri behar dela, azken finean oinarrita dagoelako injustizia batean, ez? Horan ikuste interesgarria dela, ikustea Latinoameriken badago hori, baina hau ere batean badago Quebecen edo Kataluniatik etortzen zaigun ereduaren filosofian, ez? Ez horrela formulatuta, baina filosofian badago. Bi eredu horiek azken finean partekatzen dute nolabait oinarrizko printzipioak, ez? Horra da Europatik datorren ere marko definizioak, aukera berdintasuna, aniztasunaren aitorpena eta interakzioa, ez? Hauek dira komunak diren printzipioak, baina hemen falta dena da, eta da, azken finean ikuste, interkulturalismo kritikoak ekartzen diguna da, integratza horretan gutxiatuko kulturen kasua, ez? Eta, hor lotuta dago simetria printzipioekin. Azken finean, honetan da kritikotik leporatzen zaiona interkulturalismo funtzionari da utopikoa den simetria bat aldarrikatzen duela, kultura guztiak simetrian egon behar dugu, eta bestean duena horren atzean izkutatzen dena da asimetria bat, eta azkenean salatzen duena da interkulturalismo kritikoak asimetria hori eskutatzen dela, eta horrekin zapalkuntza reproduzitzen dela, ez? Eta nik hona ekarri nahi izan dut kontzeptu bat, nik azkenengo urte hauetan heltzen duena dela disimetriaren kontzeptua, hau Frantziako soziologian landutako kontzeptu bada, eta azken finean nik uste honek mahai gainean jartzen duela da, kontzeptu honek daukan alde izaera eraldatzailea, ez? Zaten du, gaude egoera honetan, eta planteatzen duguna da, guk, kasu honetan, gutxiagotako hizkuntza eta kultura bezala, eskubidea daukagula gure babesteko, nolabait diskriminazio neurri positiboak hartzeko eskubidea daukagula, eta ni gainera hori lotuko nuke asko azkenengo urte hauetan, erabiltzen dugun hizkuntza ekologiaren logikarekin, ez? Ez da, munduko aniztasuna mantenduan dugu, eskubidea daukagu defendetzeko gurea, zen bestelan jai daukagu, ez? Eta ni disimetriaren printzipio horrekin ekartzen du, ez? Orduan, hor dagoen logika horretan nik uste dela, printzipio bat eta kontzeptu bat interesgarria erabiltzeko gure ikuspuntutik. Gure eredua, hortik dago belen, azkenengo, berrik izan dugu euskal, kluster antolako euskal soziolinguistika jardunaldia, eta hor planteatzen zen, eta erraitoko baten abiapuntuzko galdera hau zen, ez? Kulturartekotasuna marko egokia da euskararen bizi berritzen migrazio fenomenen ondoriozko egoerei erantzuteko. Hori zen, planteatzen zen galdera, nire ustez egokia planteatzea, eta berezikia da ausarta, ez? Gai izan behar delako, olako espazioetan, gure hausnarketa propioi bide emateko, ez? Eta nik honekin lotzen dut azken finean, lehen gertatu zaiguna integrazio terminoarekin. Gure eredua Euskal Herri markoaz ari gara? Zen Euskal Herriko markoaz ari balin bagara, hor daukagun arazo bada, Europako Konseillotik, Espainiako estatuan eta hori badela, definituta dago horrela, eta horrela gainera nolabait
politikatan jasotzen da, interkulturalismoaren aldeko apostu argi bat, baina Frantzian ez. Frantzian azkenengo lege immigrazio eta integrazio legea aurtengoa da, 2024koa, eta hor ez duzu ikusiko terminoa inon aipatuta ere. Orduan, hor daukagu arazo bat, nahi bali magu definizio bat, euskararen espazio geolinguistikotik, ez diguna funtzionatzen zentzorretan, ez? Hori gutxienez argi izan dezagun, ez? Zen iparraldean segurazki badaukate gauza asko egitea, jendea hurbiltzeko euskarara, eta etorri berri dinenak, eta bar, baina bereiek ezin dute asumitu marko bat estatuak nolabait asumitzen ez duena. Are gehiago, lege honetan interkulturalitatea ez da jasotzen, baina jasotzen dena da maila lokalean garatu behar diren politikak logika egon behar direla, edo koherentzia egin behar direla marko nazionalerekin. Orduan, zentzu horretan gutxienez ofizialki erabiltzeko ez daukate margenik, ez? Eta Espainiako estatuaren markoan, azken finean daukaguna da, berez nik uste horren nahiko partekatua dela filosofia eta zentzu horretan printzipioek aspaldi gutxienez, euskararen munduan nik ezagutu dudan ibilbide luze honetan jendeak oso barnota daukala printzipio guztiak, eta falta dena da, azken finean, euskararen biziberritzaren ikuspegi hori hor zertatzea, ez? Eta nik ikusten dut oraindik arazoak daudela, esan dut, zentzu horretan eskatzen zaigu, eta oso ongi dago, horre nolabait ez izatea oso esenzialista gure planteamenduetan, oso maximalistak eta hori, eta nik ulertzen dut azken finean beste aldetik dagoen bizipena eta bezeki hor gaur egiten zen interpelazioa gizartekintza munduan aritzen diren teknikari eta politikaren ikuspuntutik, nobaiteko uztartzea ikuspegiak, baina hor nik uste hor kostatzen ari zaigula oraindik hori izatzea. Eta definituko bagenu ere hemen gure eredua interkulturalista bezala edo interkulturalismoen aldeko apostu egingo bagenu, nik uste falta zaigula azken finean ere nolabait definizioan hori sartzea, ez? Nola definitzen dugun, nabarmen gelditzeko, gure ikuspegi honetan, ez dakit Isidorrek eta Maitek planteatzen zuen bere ponentzian interkulturalismo propio, ez? Olako etiketaren bat ere sartu beharko nuke, zen ikuste azken finean irudikatu behar duguna hori eta beretan tensio hori dagolako egunerokoan. Nei tokatu zaituzken gurtagoetan, hemen formazioz eta ni bere garaian formazio izan nuen ere migrazio gaietan, eta ezagutzen dut horre mondillo horretan biltzen jende asko, eta bakit praktikan askotan badela tensio elementu bat, ez? Eta bukatzeko ekarri nahi izan dut, elementu bat, niretzat faktore bat oso importantea dela, zen askotan Quebekekoa aipatzen dugu, Kataluniakoa aipatzen dugu, baina niretzat bizindar etnolinguistikoen faktorea mahai gainen jartzea ezinbestekoa da, eta bereziki arlo orokorren aritzen garenean, ez? Azken finean, hortik nik uste hor bi aldagai daudela bat, bizindar etnolinguistikoaren ikuspuntutik ahulezia, eta bestetik homogeneotasuna, ez? Hor daukagun nik uste bi elementu horiek bi aldagaioi izatzeko. Eta hori lotuta dago, esateko Kataluniatik eta bereziki Quebeken definizioa oso argia da. Kulturen arteko harremanen hizkuntza frantsesa da. Eta hori horrela dago definituta Quebekeko politikan. Eta Katalunian, hortik gutxi gora bera jotzen da ere, eta gure ahulezitik hizkuntza komunaz hitz egitea maila orokorrez ari garenean, ze punturaino baliagarria zaigun, ez? Zenot, beste gauza da, ezken finean gure egoera ere homogeneoa oso heterogeneoa dela, eta tokian tokiko zera diskursoak ere gogoetu bertukula, baina hori ere kontuetan esateko, ez askotan ustez, kokatu behar garela gure egoera sozio-demolinguistiko eta beziki bizindarren linguistikoren plan horretan, ez? Eta saltatuko ditut hauek, bukatzeko, hor zegoen ere hizkuntza integrazioaren inguruko zera, hor daukagu ohikoa dien definizioak, integrazio linguistiko bezala ze ulertzen da, bertako hizkuntza ikastea.
Hori da azken finean egiten dena estatu-nazioen ikuspuntutik, alegia hizkuntza bakarra dago eta hori ikasea behar dena. Eta orduan, integratuko zara komunitate politikoan, komunitate linguistiko horrela ulertuta, baina hori ez da gure realitatea. Eta orduan askotan ere kontzeptu honekin arazo behar daukagu, bizindar linguistikoarekin osatu dagoa dialektika batean dagoela, ez? Eta hauek saltako ditut ere, eta honekin bukatu nahi nuen. Azken finean, bizindar etnolinguistikoaren mailan arabera, ezinbestez, maila teorikoan ere, nolabait egokitu beharko ditugula bai gure helburu zehatzak, gure helburu orokorra dago, baina gure helburu zehatzak bai, estrategiak, diskursoak eta batzuten ere kontzeptualizazioak, azterteko ze punturaino balio digute adierazteko kontzeptu batzu, eta bereziki praktikak, ez? Zorionez, jardunaldi hauetan praktika asko jarriko dira mahai gainean, partekatuko dira, eredu bezala hor daukagu ere praktiken bankuak eta lakuak, baina jarri behar gara ze horretan, zer balio dugu gure egoeraren aberan, zentena ez digu balio. Eta askotan, zehatzen gara transpolatzen bai kanpotik, edo bai bertan ere egiten diren praktikak eta hori, eta gauza batzu ez dute balio. Nik, jomai asko miresten dut zentzu askotan, baina bereziki arlo honetan nire ustez jokatu duen rolagatik, baina ni oso bertsolaritza naiz. Eta bukaeran, nolotu nahi nuen bere garaian nik 2021 batean topaldi baten aurkeztu nuen euskararen biziberritzea harrera integral eredu batean kokatzeko gako batzu, horre daude jasota bat aldizkarian, hortan ez naiz sartuko, ez dut errepikatuko, baina hortik erreskatatu noin bukatzeko gauza bat, ez? Gaur azken finean foro honen helburua bazelako ere partekatzea bi mundu horiek, ez? Nik uste guk, euskara teknikariok, behar dugula ezagutzea alik eta hoberen nolabait aniztasunen kulturalen errealitate hori, migrazio prozesuen errealitatea, askotan ere errealitate, benetako errealitate horien araberan egokitu behar ditugulako gure diskursoak eta gure proposamenak, eta beharrezkoa dela ere beste mundu horretan, azkenean gizartekintzan ari diren, gizarte politika diseinatzen diren pertsonaletik eta praktikan jartzen diren teknikan aletik ere, pixkat ere euskararen biziberritzaren logikan sartzea, hain zen ere, hor dialektika horretatik lortu behar dugulako zinez beste zerbait egitea. Eta honekin, amiketarako ez, baina amaikak eta laurden, ez, zera txarra. Mila esker. Galderarik, publikotik, mikroak badira, han bada... Bai, streaming bidez egin dabe galdera bat, RRHH laubi irubostek, alaxe da kamerak izena jarrita. Arazo arrisku bat ikusten dut hemen, berez hizkuntza eta gutxitu moduan, dugun arazo batean tartekatzen zaigula etorkinen arazoa. Hauek ere bizirauteko arazoa dute, eta honen barruan kontu larriei egin behar diete aurre. Eta kontu hauei lehentasunak dituztela. Nola lotu, orekatu, bi bizi irauteko premia horiek. Alegia, gure kulturarena eta etorkinen bizi moduarena. Bukatu, joaten bagara maiketako hartzera berandu ez da nire erantzukizena, sentitzen dut. Nik uste lehenengoa kontzientziatik eta hori usoluta dago bukaran bota dudan bertso horrekin, ez? Gu, kontzientia izan behar gara zein den immigrazio prozesu baten errealitatea, zeintzu diran immigrazio prozesu baten faseak, eta zer lantzen aldugun momentu bakoitzan, ez? Ni duela urte asko nintzen Quebecen, eta herritxo batean nengoen, ni frantzesa ikasten, eta han ezagutu nuen familia bat etorri behar zela Latinoamerikatik, ez? Orduan, gobernuak etorri eta eraman zuten zonalde frankofona batera, eta han zaukaten dena ordainuta eta bitartan ez ziren frantzesa ikasten, ez? Baldintza horietan, posible da pertsona bat izatea
integratu hemengo realitatean, ez? Bakazu, zuk bilatu nahi zenuena, alegia egoera sozioekonomiko on bat, lana, jatekoa, non bizi, daukazu hor, gobernuak eskaintzen dizu. Orduan, baldintza horietan, oso erreza da esatea, posible duzu zentzorretan integrazio linguistiko hori gauzatzea lehen momentutik, ez? Baina hori ez dugu hemen eskaintzeko. Orduan, ezin dugu espero justu etorri berri den pertsona bat lehenengo mailako beharrak dituena bere lehentasunen markoan sartzea euskara hori, ez? Zentzorretan izan beharra kontziente zentzu diran beren beharrak eta zentzu diran azken finean ere errealitatearen araberan gu plantatzen ditugu neurriak, ez? Eta nik uste lehen Bingek aipatu du, ez? Beste garai batzuetan hemen migrazio prozesu desberdinak izan ditugu, eta segurazki aztertuko bagenu, uste dut, aipatu duela Maitek, aztertu dela zenolako portzentajean katalana ikasi duten azkenengo urte hauetan etorri berri direnak, ez? Aztertuko bagenu bere garaian Lasartera, estatutik etorri ziren pertsona horiek zenbatek ikasi dute euskara, esango dugu, realitate bat, segurazki, ez dakitze puntu horbia egon daiteken erraltertatik, baina segurazki antzeko parekoa. Beste gauza da, beren seme alaben ibilbidea zein izan den. Eta, kontziente izan behar gara, migrazio prozesu batean, igual segurazki jubilatzen diren horietako zenbaitzu hemen Lasarten, bere momentu horretan zan, benga, guain euskara ikasiko dugu. Ez dugu ezin dugu pentsatu, jarrita gaur egungo egoeran, etorri berria den pertsona bat, egoera sozioekonomiko batetik, egoera sozioekonomiko txar batetik, bere lehentasun artean sartuko dela. Orduan ikuste, kontzientziatik eta modulatzen main baditugu, gure realitateen araberan, prozesu horretan egon daitezken helburua momentuan araberan, hortze lortuko dugu, baina, karo, hortik abiatzen gara. Abiatzen bali magara, ona etorri behartzara, eta lehenengo lehentasuna da, euskara ikastea, eta pertsona hori ez dugu gure ganatuko, justu kontrakoa aldenduko dugu, ez? Ordean, nik uste realismo hortatik, eta ezagututa benetan zen den immigrazio prozesu baten realitatea. Beste galderarik? Hamaiketako hartzeko zanen dira, ez? Pausa bat edo, beraz, abaian bada galdera bat. Bai. Egunon, nire soziologo naz eta harrituta nago zure azalpenekin, paradisuko ateak zabaldu zaizkit, benetan. Uste dut bete-betean jotzen duzula arazoskoren muinan eta batez ere gaiari heltzeko moduan. Aurreko bikoteari harreraren paradigman inguruko galdera egin nahi izan diot, baina beldurtu naz, badaukat nola baiteko trebezia, katalanez egiteko, baina oso sartu azkenian, eta ikusi dut zure hitzaldiare hildo horretatik joan dela eta sakondu egin duzu horretan, alde batetik badago diskurtso nagusi bat Europako Batasunean, horretan ere zuk ukitu duzun eredu horretan Frantziako Republikaren nik uste dut oso eragingarria dela Europa osoan, hau da, Europako Batasunaren diskurtso ofiziala handi batean dago oinarrituta Frantziako Republikatik nagusi diren diskurtso jakobino horietan, ezta? Eta horiek ere oso eragingarriak direla Europako hegoaldeko estatu askoren diskurtso ofizialetan, besteak beste Espainiako estatuaren nian. Eta gainera oso interesgarria da hor esan duzuna. Kultura artekotasunera heldu direnian, kultura artekotasun eredu homogeneista edo homogeneozalea aldarrikatzen dute, eta ez anistasuna bere baitan eta simetria faltak agerian uzten dituenak. Eta, klaro, horre ez da gauza bera, katalanak edo beste hizkuntza batzuk, hizkuntza gutxigatu batzuk ukin alduten indarra eta geure egoera, ez da? Geure egoera gune jakinetan, bastakit Gipuzkoan oroar edo hainbat eskualdetan, sendoa esan daiteke, baina beste leku askotan eskara, etorkinentzat eskara inor, ez da?
Gara minoria bat edo, anekdota bat gara, eskualde jakin batean. Edo, euren bizi moduan, azken lehenengo 10 urtetan, eta horretan ere, nik igual borobiltzen duzu zeuk. Zergatik, eta azken galderaen hildotik, zergatik William Zanaiek ez dute euskara ikasi, baliabide guztiak eskura baldin badituzte. Galdera berei beharko. Zelo, ez. Hau da, kale erabilerak usten digun errealitatea, ez? Tuteraldean gehiago hitz egiten da beste hizkuntza batzu euskara baino, Iruñerrian antzeko parekoa, Bilbo handian euskara gehiago hitz egiten da beste hizkuntza batzu baino, baina alde txikiarekin, Gasteizen hori. Hau da, kanpotik etortzen den pertsona batek daukan pertzepzioa. Orduan, gure herri eta eskualde batzutan zorionez bestelako gara daukagu, baina migratzaile asko eta asko kokatzen diren inguruetan, hau da ikusten dutena. Orduan, hortik abiatu behar dara, ez? Zenagot, gu askotan artikulatzen diskursoak ez badatoz bat errealitate bereik ikusten duten errealitatearekin zerretatzen dago. Disoziazio horretan zer kontatzen diazu, ez? Eta, nik ez dakit William Zanaien prozesua zein izan den, berei badakit Iruñan ibili zirela lehen, nire semea jokatzen talde berean aritu zirela, eta holako gauza batzu badakizkit, baina, karo, segurazki beraik etorri zirenean, lehengo momentuan sartu ziren munduan, Iruñerriko mundu horretan, beraiek lehenengo gauza euskara ikasteko etorri ziren uste dut pizkatzea direnean, eta ez zuten ikasi. Eta ondoren zergatik, ez dakit, igual Atletiko Bilbari galdetu behar zaio, aber beraiek ze politika daukate kluben. Zen, ez dakit, hori hau badela bertsoa. Baina askotan ere, beraiek ere badaukate gaitasun hortarako, baina nik uste ez dela gai zentrala, ez? Eta hori, lehen bota duzun ide baten aritik, nik Isidorrek askoz gehiago dakini baino Europako politikan inguruan. Baina nik joera ikuspegia daukat, Europa markoan interkulturalismoaren definizioen inguruan egon dela involuzio bat. Alegia, hasieran hasi zenean definitzen, gehiago kontutan hartzen zela, bertako estatuen plurinazionaltasuna, ez? Eta azkenengo urte hauetan gehiago jo duela beste aldetik, eta nik uste pixkat gehiago, ahaztu egin direla estatuen barruko anistasunaren errealitatez, eta gehiago duela begira beste errealitate horri, ez? Migrazio prozesu, azkenengo prozesu hauen bidez etorri diren anistasunen kudeaketari. Bai, ez? Nik hola bizi zen du, nik azkenengo urteetan jarraitu dut pixka bat ere nazioarteko politikatari eta sentimentu izan dut horrekin. Involuzio bat egon dela eta foko jarri da horretan eta orduan astu egin dela, ez? Hor daude Europako hirik interkulturalen zarea eta, por cierto, daude Frantziako hiri barruan, Paris, Lyon eta Estrasburgo, ez dakizen den hirugarrena. Hor daude, bereik ez dira, estatuak ez du asumitzen interkulturalismoa, baina gero hiru hiri daude hor, eta jakin nahiko nuke bereien azken filan zen den bereien rola horrez, igual Baionak jokatzen du olako rolen bat, ez dakit. Baina susmoa dut, hori azken finan, dagoela disoziazio bat gero beste realitate horrekin. Gutxiagotako kulturak Europan gara nik uste oso astuak, eta honetan gero eta astuagoak.